Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan bi gonbidatu izanen ditugu gurekin platoan. Lehenengoa Euskal Herriko feminista abolizionisten koordinakundeko Pili Buldain izanen da. Eta ondoren mugak zabalduzeko Inigo Jurado ere izanen da gurekin platoan. Hala ere, lehenago has gaitezen betiko edukiekin. Ikusitzagun gaurko efemerideak. 1974ko azaroaren 24ean, Donald Johanson estatubatuarrak Lucy aurkitu zuen Addis Abeba, Etiopiatik 159 kilometrotara. 3,2 milioi urteko Australopithecus afarensis bat zen. Gainera, gaurkoa bezalako egun batez ere, baina 1981an, Freddie Mercury hil zen, Queen taldeko abeslaria, ihesari loturiko pneumonia baten ondorioz. Bestalde, azaroaren 24ean ere, baina 2003an, Bartzelonan Copito de Nieve hil zen, munduko gorila txuri bakarra. Eta 4 urte beranduago, 2007 urtean, Aritz Aranburu surflari zarauztarra 2008ko VZT zirkuitorako sailkatu zen, eta sailkatzea lortzen zuen lehen euskalduna izan zen. Goazen orain gaurko lerroburuekin. Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira, gaur azaroaren 24 asteazkena, hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Baldizarbek edukiontzia intzindariak estrenatu ditu Nafarroan etxeko olioaren birziklapena erraisteko eta sustatzeko. De Origen Navarrak Foru komunitatean ekoitzitako 6 filmak sustatzen ditu Goya sarietarako hautatuak. Nafarroko gobernuak 2009-2052 ohar soil eman ditu parlamentuan Elizak inmatrikulatutako ondasunei buruz. Iruñeko udalak emakume eta neskei eragiten dieten bortizkerien aurkako adierazpen instituzionala onetsi du. Zahar egoitzetako eredu berri falsu bati buruzko patronalaren jardunaldi batzuen aurrean mobilizatu da LAB sindikatu eta langile batzuek beren egoera prekarioa salatu dute barnean. Nafarroko lanbide heziketaren eskaintzan euskararen eskaintza eskasa salatu dute LABek, Steilasek eta ELAK. 318 COVID positibo berri erregistratu dira Nafarroan azken ordutan, hauetariko 88 Iruñerrian atzeman dira. Asteontako agenda errepasatzen jarraituko dugu. Gaur, arratsaldeko 7etan, Maitasunaren itxiera obra ikusteko aukera izanen da Nafarroako antzerki eskolan. Ordu berean, gainera, 7etan, Rafa Ruedak kontzertua eskainiko du Katakraken. Eta ordu erdi beranduago, 7:30, liburuei buruzko solasaldiari ekingo diote Karrikinin. Irati Jimenez idazlea eta Mikel Soto aurkezleak hartuko dute parte. Ostiralean bestalde, 7etan Katakraken Eduardo Galeanok Latinoamerikaren zain urratuak liburua aurkeztuko du. Horretaz gain, ostiralean ere, baina arratsaldeko 8etan, Roland Garces eta Bandatzek haien azkeneko diska aurkeztuko dute antzerki eskolan, eta sarrerek 5 euroko prezioa dute. Igandera pasaz, arratsaldeko 5etan, Nafarroako bertsolari txapelketako finala burutuko da Anaitasunan. Sarrerak bertsosarrerak.eu atarian eskura daitezke. Eta agendarekin bukatzeko, igandean arratsaldeko 7etan, Atzerrian lurra garratz antzerkia eskainiko dute Berriozargo entzunaretoan 5 euroko sarrerarekin. Pasa gaitezen orain gaurko komunikabideen azalak ikustera. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Nafarroa inmatrikulazio guztien erregistro osoa lortzen duen lehen erkidegoa dela dio titularrak. Gainera, lege berme guztiekin egindako eutanasiaren lehen kasua azpimarratzen du. Argazkiaren bidez, Lezkairun 57 emakumea aitzindari omentzeko egindako murala erakusten du. Horretaz gain, estatuak foruzaingoaren erretiroa 60 urtera jaistea onartu duela jakinarazten du gaurko Notiziasek. Eta bukatzeko, osasun publikoak 60 urtetik gorakoi eta osasun langilei 3. dosia bermatzen diela nabarmentzen du. Diario de Navarrara pasako gara. Titularra, Nafarroan emakume adingabeen aurkako indarkeriagatiko salaketek gora egin dutela da.
Argazkiaren bidez, bidegorria ospitaletaraino luzatuko dela erakusten du. Horretaz gain, Pedro Sánchezek Bildurekin foruzaingoaren erretiroaren aurrerapena hitzartu duela jakinarazten du egunkari honek. Baita familia ugariek errenta bakarrik ez baloratzeko eskatu dutela ere. Bestalde, Elizondoko atentzio pediatrikoa Iruñera bideratzeko eskatu dutela jasotzen du azalak. Eta Nafarroak COVID pasaporteaz gain ez duela beste neurririk aurreikusten ere nabarmentzen du. Kirolarloan alde batetik Zabaltzak 2025 arteko jarraipen horria aurkeztu duela aipatzen du. Bestetik, Manuel Piquer zuzendari lanetan hasi dela jakinarazten du, batu nahian. Eta azkenik, Ameriketako Estatu Batuetako azken jaialai frontoia igande honetan itxiko dela iragartzen du. Gararekin jarraituko dugu. Titularrak dioenez, independentismoak estatuaren aurrekontu orokorrak bermatzen ditu akordio berrien ondoren. Argazkian, Kandajarren egoera erakusten du, Mula Omarren kondairaren ondoren. Bestalde, Portugaleten laneko istripu batean beste langile bat hil dela aipatzen du. Gaia aldatuz, azokan sartzeko hitzordua eta kanpoan erantzukizuna eskatzen dituztela jasotzen du. Eta bukatzeko, Espartzak Iriartek esandakoa berrestea 6 aldiz saihestu duela nabarmentzen du egunkari honek. Jarrai dezagun berriaren azalarekin. Zioetan egoera okertuz gero Jaurlaritzak berriz osasun larrialdia ezarriko duela dio titularrak. Argazkian, Kolonbiako bizigairik gabeko bake akordioa nabarmentzen du. Bestalde, Nafarroan, Eliza Katolikoak 20. eta 21. mendeetan gutxienez 2.952 egiezin inmatrikulatu dituela azpimarratzen du. Gaia aldatuz, Portugaleten langile bat hil dela jakinarazten du, teilatu batetik erorita. Horretaz gain, Espainiako Auzitegi Gorenak Kataluniako murgiltze eredua baliogabetu egin duela jakinarazten du. Eta amaitzeko, Durangoko azokara joateko izena aurrez eman beharko dela iragartzen du azalean. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia, Navarra Sumak San Ferminetan ez duela eraso sexisten inguruko albisterik nahi da. Bestalde, Iruñeko saihesbidean 9 autok talka egin dutela aipatzen du. Eta azkenik, Eduardo Santosen hitzak nabarmentzen ditu. Esanez, erakunde gisa inmatrikulazioen berri emateko ardura dutela, Elizak ez baitu inoiz egin. Joan gaitezen, gaurko eta biharko eguraldian iragarpenekin. Gaur, hodeitza handia eta euri apur bat egingo du. Eguneko erdiko orduetan oroar ateri eutsiko dio eta ostarteren bat ere zabaldu daiteke. Baina goizean goiz euria egingo du eta bereziki arratsaldetik aurrera, noiz ipar-mendebaldeko haizea indartuko den eta zaparrada mardulagoak botako dituen, bereziki Bizkaian. Temperatura apur bat igoko da eta elurra 1200–1300 metrotik gora egingo du. Eta bihar, ostegunean, giro petral eta bustia izango dugu. Ipar eta ipar-mendebaldeko haizea zakar ibiliko da. Hodei asko ikusiko dugu eta euria erruz egin dezake, bereziki ipar partean. Gainera, temperaturak berriro ere behera egingo du. Elurkota 1000–1100 metro inguruan egongo da. Orain Pili Buldain dugu gurekin platoan, bera Euskal Herriko feminista abolizionisten koordinakundeko kidea da. Kaixo, Pili? Kaixo. Zer moduz? Bueno, ongi. Ongi, ez? Beharko. Piskat urduri elkarrizketagatik, baina... Ba, bai, ez nago hitu elkarrizketa hauek egiten. Baina, bueno, saiatuko naiz alduan zein hobek ongi egiten. Bai, ez kezkatu. Bueno, agian hasteko ez, aldi guztu piskat azaldu, ba, zer den koordinakunde hau? Ba, begira, koordinakunde hau da Euskal Herrian abolizioaren alde borrokatzen dugun elkarteen multzoa, esango genuke. Vale. Eta hor, ba, gaude, Euskal Herriko 4 probintzietakoak. Nafarroan gaude, prostituzioaren, abolizioaren aldeko Nafarroko plataforma, gero beste talde bat da Euleak, eta azkenik Nafarroako emakume mugimendu demokratikokoak. Ados. Araban berriz,
Badaude Araba abolizionista eta gero Arabako emakume mugimendu demokratikoa. Gipuzkoan Andreak elkartea eta Marejas contra la violencia sexista taldea. Eta azkenik Bizkaian dugu Lanbroa. Orduan koordinakundeak elkartzen ditu, ez? Talde guzti hauek. Hori da, talde guzti hauek elkartzen gara helburu batzuekin. Eta, noiz eta nola sortu zen, ez, koordinakunde hau? Bai, Nafarroako abolizioaren kontrako plataforma aurten sortu da 2021aren hasieran. Nahiko berria da. Bai, oso berria da, bai. Eta berriz, besteak, beste momentu desberdinetan. Marejas contra la violencia sexista adibidez, konfinamendu garaian sortu zen. Baina bakoitzak izan du hori bere momentua. Gurea, aurten 2021aren hasieran. Eta ze helbururekin, ez, sortu zen? Bai, helburua dira, aldeginak egitea Euskal Herri mailan abolizioaren desagerpenaren alde ari garela ikusteraztea. Orduan zuen mezua zabaltzea, ez? Izango litzateke gizarteari eta... Hori da, gure mezua zabaltzea. Eta gero, emakumeendako muturrera eramaten den bortxaketa hau salatzea eta plazaratzea ere. Eta azkenik, jarduera koordinatuak egiten ditugu, egun berezietarako. Hau da, martxoaren 8irako egiten dugu, edo irailaren 23rako, edo azaroaren 25rako, orain bezala. Orain tokatzen dena, ez? Orain tokatzen zaigu berriro ere, bai. Oso ongi, eta zuen aldarrikapenak orduan zeintzuk izango lirateke? Emakumeen aurkako indarkeria sexista desagertu arazten nahi dugu. Eta hori desagertzea. Eta baita, noski, emakumeen prostituzio antolatuak Euskal Herri mailan duen hazkuntzea salatzea eta desagertu araztea. Orduan hazkunde bat ematen ari da. Ematen ari da. Bai, hau gero eta areago doa, bai. Agian ez gara konturatzen, ez? Ez gara konturatzen oso ilunpean egiten den historia bat delako. Oso inoak ez dugu pensatzen duen larritasuna eta duen maila. Ekonomikoki duen garrantzi pisua eta nola baliatzen diren honetaz, dena isiltasunean egiteko eta inork ez daki ezer. Eta nola da posible hau gertatzea eta ez gara enteratzen. Hori da, eguneroko norbaitekin hitz egiten duzunean egoera honetaz, hori ez, baina nola da posible, ez dugu inoiz hori entzun, baina hementxe dago, eta igual zure ondoko portalean ere. Ez gara konstiente, ez? Hori da orduan ere pixkat zuen lana, ez? Hori da. Ikustaraztea guztia hau eta... Hori da. Eta gaur egungo egoera, nolakoa da gai honekiko? Oso larria, gaurko egoera oso larria da. Emakume prostituituak, egoera bortitzenean bizi dira. Herrialde, 180 beste herrialdietako emakumeak dira. Batzuk etorriak, beste batzuk ekarriak, beste batzuk erosiak, adin handiagoak, baina baita ere badaude adin txikikoak, hori esan nuke. Orduan bada salerosketa, trata hau ematen ari da indiskriminatoriamente, esaten dena. Mota desberdinetako emakumeek jasaten dute hau. Hainbat nazionalidadekoak, noski, ez dute esango Brasilgoa dira gehienak, ez badaude Nigeriakoak, Brasilekoak, ekialdekoak, badago... Bereziki ez, eremu pobreetan edo bizi diren. Hori da, oso pobrezia handia bizi duten eremuetatik nolabait engainatuta ekarritako emakumeak dira. Haiek ez dakite zertara datozen, lana egitera datozela.
pensatzen dute, baina gero esklabutza honetan erortzen dira, konturatu gabe, sartzen dituzte, eta gainera ateratzeko zailtasun handiak dituzte. Zergatik, prosenetak, hau da, emakume hauetaz bizi den kriminalak, oso ongi daki nola erabili emakume hauek hortik atera ahal ez izateko. Zorretan sartu arazten dituzte, adibidez, bidaia ordaintzeko pentsatu zenbat diru atera behar duten, gero gaixotasunak hartzen dituzte, hiri batetik bestera denbora osoan mugimenduan dauzkate, gero gainera orain ematen ari den egoera da prostibulutatik pisuetara ateratzen ari dira. Orduan, alokatzen dituzte pisuak, proseneta hauek alokatzen dituzte pisuak oso ongi ordainduak, eta orduan inmobiliariak oso pozik alokatzen dizkiote pisu hauek, eta pisu horietan sartzen dituzte emakume prostituituak. Eta ilunpea izugarria da. Orduan oso zaila da, ez? Identifikatzea eta jakitea zenbat kasu dauden. Oso zaila. Ezinezkoa. Emakume hauek gehienetan, edo askotan, ilegala dira. Haien izenak ez dira inon agertzen, orduan haiek ez dira existitzen. Haiek prosenetak bakarrik dakite, nor dauden hor, baina haiek ez duten ez hortaz oso krudelak, benetan krudelak direnez, dirua bakarrik ikusten dute beraien buruan, hori komertzio bat da, merkataritza bat, emakumeen salmentaren merkataritza. Eta azkenean hau ere, pornografiarekin lotuta dago, eta azkenean faktore desberdinak ere elkartzen dira hor. Zalantzarik gabe, pornografia momentu honetan bada hasiera, pornografia bihurtzen ari da sexualitate eredua gaztetxoentzat. Badago sexolo bat Luis García, holako zerbait, hemen Nafarroan, askotan atera dira bere artikuluak egunkarietan, esanez zer gertatzen ari den. Eta badauka liburu bat ere, gizon honek, orain iniz horitzen bere liburuaren izena, Tus hijos ven porno, da bere, eta oso interesgarria ikusteko, ze eredu hori bihurtzen da eredu bakarra, eta gero errealitatean eredu hori ezin da aurrera eman. Oso pornografia bortitza ikusten dutelako, eta hori ez du gure harremanetan olako harremanak berez ez dira bortitzak izateko, baizik libreak eta maitasunez edo gozamenez bizitzeko. Eta denboran zehar nola esango zenuke eraldatu dela? Pornografia areagotu da eta gainera adin txikiagokoa konsumitzen dute. Eta bestaldetik trata ere areagotu da, prostituzioa areagotu da, baina zergatik? Hau kate bat da. Putazaleak gero eta gehiago eskatzen dute prostituzioa. Orduan prostituzioa igotzen da. Prostituzioa igotzen bada, trata igotzen da prostituzio hori lortzeko. Orduan oso kate lotuta dago. Orduan nork moztu dezakeen? Putazaleek sentitzen dute esatea, baina ez badago demandarik prostituzioa berez jaisten da. Prosenetak ez daude dirua galtzeko, orduan beste leku bat bilatuko duteke. Orduan, zenbat eta eskaerago, prostituzioa gorago, eta eraberean trata gorago. Orduan horretarako egon beharko litzateke pixkatez, eredu edo sistema aldaketa bat? Zalantzarik gabe. Eta gainera, hasi beharko genuke gure neskato mutikoen gandik. Nik uste dut gurasoak bete behar handia dutela, eta askotan galduta sentituko direla, baina gurasoak eskolarekin eta institutuarekin elkartuz laguntza eskatu beharko dute, adituen laguntza eskatu beharko dute, hau aldatzeko, eta benetan neska mutikoei adierazteko eta sexu harremanak libreak izan behar dutela eta gozamenerako direla. Denok dugun aukera hori, baina gozamenerako aukera dela. Bortxakeriak ez duela lekurik izan behar inon. Eta
Hori, eta bestalde batetik, noski, lege aldaketa egon beharko luke. Nafarroan, hori, 2015ean egon zen, hori, bada, 14/2015 legean, prostituzioa indarkeri matxista zela onartu zen. Baina orain ja, beste pauso batzuk eman beharko lirateke, pauso irmoagoak, hori muturreko indarkeri hau desagertu arazteko eta onartu ezin delako. Orduan gero, Madrilen ere, aldarrikatzen ari gara, gobernuak prostituzio abolizioaren lege organikoa egiteko. Penalizatzeko. Penalizatzeko. Orain, hori da nolabait gu bultzatzen ari garena. Horiek izango lirateke ez, honekin amaitzeko bideak. Bai. Hezkuntza eta legedia. Eta legedia, bai. Eta, gaur egunez, nik uste dut betidanik gai hauen inguruan beti egon dela nolabaiteko isiltasuna edo ere normaltasuna, ez? Bai. Eta zer egin daiteke hori aldatzeko edo horrekin amaitzeko? Ozenki esan behar dugu, hau gertatzen ari dela gure inguruan, gure ondoan, eta emakume prostitutu hauek esklaboak dira, esklabutzan egiten dutela lana, eta esklabutza bukatu zela orain dela mende batzuk uste dut, ez? Baina orain emakumeak hortan sartuak ditugula. Emakumeak eta neskatoak, oso adintikikoak ere badaude, eta hori kriminala izateagatik, inork ez du hor parte hartzen, ez du bestaldera begiratzen dugu, eta dirudi ez dela existitzen, baina hor dago, eta arazo larria gainera. Gero, aldatzekotan, nola barkatu? Aldatzekotan, hori zer egin daiteken edo orain zer esan behar genuen, barkatu. Bai, zer egin daiteke gai hauen inguruan dagoen isiltasun? Claro. Bai, hor berriro hasi naiz nahastu dut, ezta? Lasai. Bai. Hori, esango dut berriro ozenkiarena. Bai. Ozenki esan behar dugu emakume prostituituak esklaboak direla, eta jasanezina dela beraiek bizi duten bortxakeri hori, eta proxenetak kriminalak direla, haiek bakarrik dakite ze emakume dauden haien eskupean. Eta haiek kriminalizatu behar direla. Eta kriminalak direnez, derrigorrezkoa dela kriminal hauek jasartzea. Baina hau ez da gertatzen. Zergatik, nork egin beharko luke lan hori, nor dago hori implikatua, nola egin beharko litzateke, momentu honetan bestaldera begiratzen dugu denok. Eta politikoak, eta poliziak, eta hoien esku egun beharko luke, baina momentu honetan zenbat proseneta ezagutzen ditugu detenituak izan direnak. Hor ikusten da, ze gogoa dagoen eremu honetan engasartzeko. Hor ez utziko dugu hausnarketa eta galdera horiek, norberak atera ditzala bere konklusioak edo. Bai. Garrantzitsua da, ez? Ere buelta batzuk ematea agian. Oso, bai. Eta putazaleek ere nik uste dut badela ordua beraiek empatia hori garatzeko eta esateko, baina ez zer egiten ari naiz. Hau da, zer da, baina nola da posible nik hau egitea. Kolaboratzea hontan edo. Eta hori, zer irutuko litzaidak nire ahizpa edo nik maite dudan pertsona bat hemen egon beharko balu, emakume hau betetzen ari den papera betetzen. Nola sentituko nintzateke? Zerkera maten hau ona? Galdera hori ere nik uste dut putazaldeek egin beharko lituztekela. Bai, denok egin beharko. Bai. Baina haiek direnez, erabiltzaileak eta haiek direnez, eta batzuk esango dute, nik ez dut ongi gaizki tratatzen, baina begira ze egoeran dagoen, ez zara zu bakarrik. Berak bi aldetatik bizi du bortxakeria, proxenetaren aldetik eta putazalen aldetik. Eta zuentzat orduan azaroaren 25, ez? Ostegun hau data berezia da. Bai, bihar data berezia da. Eta, hori, gizon eta emakumeen berdintasunaren alde gauden guztiok,
genero indarkeria baztertu behar dugu eta norabait defendatu behar dugu harreman osasuntsuak. Eta noski, are gehiago, emakume prostituituen egoera, haiek bizi duten indarkeria muturreraino iristen delako. Ez dakitez, bukatzeko zerbait aipatu edo mezuren bat bidali nahiko zenukeen. Animatu nahi dut jende guztia biharko manifestaziora hurbiltzea. Importantea da, gero eta jende gehiago egotea indarkeri honen aurka. Eta biharko manifestazioa Iruñan hasiko da arratsaldeko 8:00 laurden gutxiagotan geltokiko iskinean. Eta garrantzitsua da zenbat jende gehiago orduan eta hobe. Eta esan nahi dut ere denontzat harreman sexualak libreak izan behar dutela parte hartzen duten guztientzat. Eta guztien gozamenerako. Bestaldetik ere esan nahi dut elkar ongi tratatzeak, begira, hobeki bizitzera eramaten gaituela. Eta empatia praktikan jartzeak humanoagoak egiten gaituela. Az gaitezen gure pensamentuak eta gure buruari buelta batzuk ematen. Nola sentitzen garen hobeki. Eta besteen lekuan jartzen ere. Hori da. Empatiak ikuste eramaten gaitu bestea ze egoeratan dagoen sentitzera. Ze azkenean sentituz hobeki ikusten ditugu bestearen miseriak. Mila esker, Pili etortzeagatik eta guztionen berri emateagatik. Ez horregatik. Beste bat arte, ez? Beste bat arte, bai. Primeran. Iruñako albistetara pasako gara. Iruñeko udalak herritarren aferen batzordearen bidez adierazu du udalaren arbulloa emakumeen aurkako indarkeria mota ororekiko, edozein ario eta testuingurutan. Azaroaren 25ean 12etan udaletxe plazan emakumeen aurkako indarkeria deusestatzeko nazioarteko egunaren karietara antolatutako elkarretaratzean irakurriko den adierazpen instituzionalaren parte dira hitz horiek. Adierazpenak udalaren konpromisoa biltzen du tokiko entitateek agenda politikoan emakume eta neskek indarkeriarik gabeko bizitzeko duten eskubidea bermatzen duten neurriak txertatzeko. Emakumeen kolektiboekin eta kolektibo feministekin eta herritarrekin elkarlanean. Eta herritarrak animatzen ditu emakumeen aurkako indarkeria deusestatzeko euren konpromisoa erakusten jarraitzera, eta azaroaren 25 inguruan antolatzen diren jarduera guztietan parte hartzera. Egun horren harira, arratsalde honetatik aurrera eta azaroaren 30 bitarte, udalak doako ekitaldi batzuk antolatu ditu herritarrendako Gaztediaren etxean eta Kaldereria kaleko udalaretoan. Eskaintzak barne hartzen ditu lantegi bat, hitzaldi bat, psikologia aholkularitza saio bat eta antzezlan bat, Nafarroako Unibertsitate Publikoko antzerki taldearen eskutik. Jarduera horien zati handi bat gazteendako izanen da. Izan ere, Iruñeko udalak 3. gazteria planerako egindako ia 800 inkesten arabera, emakumeen aurkako indarkeria oso larritzat jotzen duten gazteen ehunekoak nabarmen egindu behera. 81-etik 2008an, 156-ra 2021an. Halaber, erantzunetan ere ikusi da arindu egin dela iritzia tratu txarrak epaitzean eta inkestatutakoen 150 dio indarkeria matxistaren kasuren bat ezagutzen duela eta horietako 128 lagun artean. Orain mugak zabalduzeko Inigo etorri da gure platora. Kaixo, Inigo? Kaixo, egunon. Zer moduz? Ongi. Mugituta, baina ongi. Bai ez, asteburu honetan kontzentrazio bat egin zenuten Bidasoan egon denez, azkeneko hildakoaren harira pixkat. Bai, igandean bertan egin zen lehenengo mobilizazio bat Irunen, oso jendetsua, eta gero
lurralde ezberdinetan egin izan dira, Gasteizen, hemen Iruñar ere, eta beste... Hiriburutan, ez, bereziki. Bai. Eta, bueno, zuek argi eta garbi esan zenuten, ez, erruduna Europa dela, heriotza honen erruduna. Bai, azkeneko bola honetan horren salaketan zentratzen gara askotan, Europak garatzen dituen nekropolitika horien salaketan. Zen, deno dakigun moduan, migrazio politikak neurri handi batean Europatik pasatzen dira, nahiz eta gero aplikazioan estatuek eta bestelako instituzioek ere bere ardura eduki. Orduan, pixkat denen ardura, ez, azkenean? Bai, baina beti dago Europaren funtzioa puntu honetan indartu inda, eta horren adibidea adibidez Frontex, indar polizial militarra, nola indartu den azkeneko urte hauetan, ez? Nola biderkatu den beren aurrekontua, nola gero eta militar eta polizi gehiago osatzen duten, gero eta bitarteko gehiagokin, eta horren adibide, hori Europaren politikaren adibiderik eta jarreraren erakusle zara bai. Orduan pixkat ez, azken urteetan hartzen ari diren norabidea da justu esan dezagun kontrakoa, ez? Bai, Europa fortalezaren salaketa ere egiten dugu, ez? Logika horretan, migrazio politikak gero eta zorrotzago dira, gero eta bortitzago, eta giza eskubideen urraketa gero eta gehiago edatzen ari da muga guztitan, bai Melillan, bai Kanariar uhartetan edo Mediterraneo aldean edo... Gainera ez, halako gauzak geroz eta toki gehiagotan ari dira gertatzen adibidez, ez? Orain Irunen ere azken bolada honetan kasu bat baino gehiago izan dira. Bai, askotan jartzen gara bestelako mugei begira, baina guk ere mugak ere baditugu, zoritxarrez. Barne mugak dira kasu honetan, Irunen kokatua dago, eta horre biztan da, nola kudeatzen dituzte mugak gaur egun, ez? Nola beren nahiaren eta boluntatearen eta beharraren arabera grifoa itxi eta ireki egiten dute, eta tarteka sortzen dira horrelako egoerak non tapoia egiten da, nola baita esateko Irunen, jendearen migratzeko beharra hor dago, beren bidea segitzeko beharra hor dago, eta kriston milaka kilometrotako ibilbidea egin da ero, basamortuak, itsasoak, muga bat, muga bi, 11 muga pasata gero, ibai bat ez du suposatzen beraien beharra hain handia denean muga bat. Urratsa emate dute eta ondorioak ditu. Jakin badakigu arriskutsua dela, saiatzen gara ere beraiei ere nolabait esateko hori trasladatzea, baina askotan beharra hor dago eta zoritxarrez gertatu da, behin da berriz, eta zoritxarrez ere gure pertzepzioa da etorkizunean ere ezagutuko ditugu horrelako egoerak, baldin eta politika horiek aldatzen ez badira. Gainera ez, lehenagian esan genezake gugandik urrun gertatzen ziren gauzak zirela ez, baina orain ja aitzaki horrek ezakit balio duen. Bai, egoerarik zorrotzenak bestelako mugetan ematen dira, Kanariar uharteetan ikusten dugun moduan, azkeneko bola honetan hori da gehien erabiltzen duten bidea, migrazio bidai luze arriskutsu horretan, lehenagotik ezagutu ditugu bestelako bideak, eta bide bat izten dugunean, beste bat zabaltzen dute normala den moduan, beraien beharra hor dagoelako, eta zoritxarrez ere beraien beharra gero eta handiagoa da eta izango da, etorkizunean ere. Orduan etorkizunean kezka handia ez izango duzu etorkizunarekiko? Bai, zeren historikoki ezagutu ditugun beharrei orain adibidez aldaketa klimatikoaren agitua zaio. Gaur da eguna, non ziuazki, badago jende gehiago desplazatu egiten dena, migratzera behartua
ikusten duna bere burua halako arrazoiengatik. Eta gero justizia soziala hemen ez dago, nolabait esateko gizarte garatuetan, eta mundu mailako justizia soziala gero eta urrunago dago. Gu ere gure diskurtsoan oso txertaturik dazkagu, adibidez, politika kolonialista, neokolonialismoaren salaketa ere egiten dugu beti, eta politika extraktibisten salaketa ere. Hori guztia hor dago, eta modu larriagoan ere bizitzen ari gara momentu honetan. Badago mundu mailako egoera bat, non errekurtsoen gatiko lehia eta horren kontrolaren gatiko lehia gero eta estuago da, gero eta nabarmenagoa da, eta hori guztia bilakatzen du mundu mailako biztanleri asko ere, nolabait esateko, gero eta eskubide gutxiago dituzte, gero eta egoera larriagoak ematen dira, eta beren herrietan dagoen aberastasuna ikusita, gero larriago da oraindik ikustea nola beharturi dauden duintasuna bilatzera behar izatea beste tokitara eta herria utzi behar izatea, ez. Hori guztia dago tartean. Geroz eta ez, jasangaitzagoa da, pixkat egoera, orokorra. Bai, eta biztan da, ez, eta horregatik ere instituzio boteretsuen partetik mugen gaineko kontrola gero eta transcendentzia gehiago daka, eta gero eta errekurtso gehiago inbertitzen dira mugen kontrolerako. Horren atzean ere kriston negozioa dago, eta horren salaketa ere egiten dugu askotan. Eta zuen iritziz, zein izango litzateke pixkat konponbidea edo aldarrikatzen duzu ez, ze neurri hartu beharko lirateke? Utopia ez, mundu mailako justizia soziala, baina zoritzarrez hori motzean behintzat ez dugu ezagutuko. Guk aldarrikatzen duguna bada, migratzeko eskubidea bermatu egin behar dela, asiloaren kontzeptua hor dago, baina asilo horren atzean ez dago asilo eskaerak garatzeko modurik. Ez dago bermerik. Ez zaie biderik ematen asilo eskari ezberdinei, eta hori guztia bermatu beharko genuke. Eta aldi berean ere pasabide seguruak, hau da, jendea mugituko da. Hori historikoki horrela izan da, eta izango da etorkizunean ere, eta guk aldarrikatzen duguna, ezer baino lehenago bada, hori modu seguruan egiteko eskubidea ere badagoela. Eta horretarako bermeak eta horretarako bitartekoak jarri behar direla mahaian gainean. Eta lehen aipatu duzu moduan, gurean ere badago muga bat, gurean ere badago zer egiterik, eta gure instituzioek gaur arte behintzat ez dute erantzun eraginkorrik ematen. Eta, zuek zuen partetik, ez, mobilizatzen aritzen zarete eta saiatzen zarete ere nolabaiteko ez, kontzientziazio lan hori egiten. Bai, guk karabana ekimen horretan parte hartzen dugu, baina gero saiatzen gara problematika horren gainean egoten, saretua gaude eta gure ekarpena egiten dugu, eta guain nahi bidez behartuak sentitu gara, azkeneko hildako honen gertakari horren aurrean erantzun bat ematera, ez horregatik deitu genuen lehenengo kontzentrazio batera, baina, karo, arazoa oso gaia oso sakona da, arista pila ditu, eta gu saiatzen gara gure ekarpena egiten, baina... Alden neinean, ez? Ez da ere ezin duzu ez, gauza handirik egin azkenean jendea eta instituzio askoren implikazioa beharko litzateke. Bai, kasu honetan ari gara migrazioaren inguruan, baina antirrazismoan mugitzen gara ere asko, eta horretan egiten dugu ere gure ekarpena, parte hartzen dugu Nafarroa mailan sortzen ari den koordinadora antirrazista batean, urtean zehar iaz ere egin genuen programazio oso bat, hitzordun nagusi
nagusiei helduz, eta aurten ere hortan ibiliko gara. Bale, orduan, bueno, badago mugimendua azkeneko urteetan edo hemen Nafarroan. Bai, elkarlan polit bat osatzen ari gara, esari gabe, baina etenik gabe ere, bai. Eta bueno, urrats berriak eman ditugu aurten, eta bueno, koordinadora bera ezagutzera eman, Badago zer egina. pizkat ahalik eta gehien zabaldu, bere jardueran urrats berriak eman, hortan gara. Bueno, eta hurrengo hitzordu nagusia, ez, migranten nazioarteko eguna izanen da? Bai, oso gainean dakagu ja, eta Abenduan. horren prestaketan gabiltza, abenduak 18, migranten nazioarteko eguna, iaz ere egin genuen halako mobilizazio potente bat, nahiko indartsu, atera ginen lehenengo mobilizazio hortatik, aurten espero Indartsuago. indartsu izatea, eta hortik ere indartsu ateratzea ditugun egin behar guztiei heldu ahal izateko. Gainera, bueno, astelehenean egin zenuten kontzentrazio horretan, ez, argi esan zenuten, horrelako heriotza bat edo nolabait ez, gertakariren bat gertatzen den guztietan, erantzun bat emateko asmoa duzuela. Bai, klaro, gure muga ditugu, bolondreza gara, eta bueno, askotan ez zara heltzen, ez? Egin nahi duzun eta bete beharko zenituen funtzio guzti horiei behar bezala erantzuteko. Gertatu zitzaigun azkeneko gertakarien aurrean, zailtasun izugarriak izan genituen, erantzun minimo bat eman ahal izateko, eta bueno, gure borondate argia da horrelakoetan utzik ez egitea, baina saiatuko gara. Azkenean ez, egun batetik bestera ere... Bai, erantzun azkarra, eta hortan ez gaude gu bakarrik, ez? Hortan gu Euskal Herri mailan sareturik gaude, gainontzeko lurraldekin, eta bueno, protokolo bat ezarri nahi dugu, holako bakoitzean, erantzun bat emateko helburuarekin, protokolo bat definitu eta guztitan erantzun. Bale, eta adibidez? Hori da, egin dezakegun minimoa, hau da. Pertsona bat hilda orain honetan, azkeneko urte honetan 8 uste dute direla hildakoak gure mugan, eta guk problematika horren inguruan eta drama horren aurrean beharturik sentitzen gara erantzun bat emateko. Dena denez, agian ez diogu behar besteko garrantzia ematen, ez? Halako gertakariei orokorrean esan nahi dut. Gizarte honetan justizia sozialik ez dago eta oso urruti dago, eta lehengo maila eta bigarren mailako bizilagunak gaude, zoritxarrez. Ez zaio, beste zenbait kasutan ematen zaion garrantzia ematen. Migrante bada, beltza bada. Horrela da, horren gordina. Orduan, salaketa minimorik ere egiten ez badugu guk, hori guztia gelditzen da betiko diskurtsotan, ez? Ze pena instituzioen partetik, baina erantzunkizun bat dakatenean. Eta zuen ardura non. Ez zaie ez, normalean eskatzen ardura hori edo... Eta, ezin gara diskurtso horretan sartu. Ze pena ez, zu baduzu ardura, zu baduzu hori zuzentzeko aukera, eta ez dezu, egin behar dezun guztia hori ekiditzeko. Ardura jarri behar dira mailan gainean. Ezin gara diskurso lakrimogenoetan gelditu nolabait. Ekintzara, ez, pasa behar da. Erabaki politikoak hartu behar dira, eta horretarako borontate politikoa besterik ez da behar. Eta esango zenuke nolabait pandemiak eragin duela guzti honetan? Puntu horretan uste dazu, seguro baietz, ikusi genuen adibidez Kanarietan, nola eragiten zuen, osasun baldintza minimorik ere zenbete, ez? Denak atzinatuak, denak alako, ez? Baldintzetan ezin da bermatu beraien osasuna eta segurtasuna. Orduan, bai eragindula modu askotan gainera, modu askotan. Rekurtsoak egon diren edo ez, bitartean,
Gero gure artean daudenean, zeren, ibilbide horretan, gure kaletara, gure auzoetara ere heltzen dira eta gure artean bizi dira. Eta ze nolako egoerak topatu dituzten ere oso larriak izan dira. Prekarizatuenak beti, bizi baldintza oso kaskarretan, etxe bizitza eskubidea ere ez dago bermatua horrelakoetan, eta kriston zailtasunak, eta egoera okertzen denean, beraien egoera da gehien okertzen dena beti ere. Hori da rasismoaren parte ere. Bai. Eta aipatu duzu ez, Kanarietan eta ere ibili izan zaretela, orduan gero ez, beste autonomia erkidegoetako elkarteekin edo ere harreman hori baduzu, ez? Bai, gu sareturik gaude, horregatik ekimena, eta normalean ia urtero definitzen da, ez? Beharra non dauen, eta gehienetan saiatzen gara erantzuten lurralde batek edo mugimendu batek laguntza eskaera egiten duenean, arazo bat edo beste, edo problematika ezberdinen salaketa egitera, Marilara joan ginen, hor daude problematika espezifikoak, ez? Inguru oso zorrotza da, oso militarizatua, hor daude porteadoren fenomenoa, beste zenbait mugetan ematen ez dena, ez? Hor daude gazte adingabeko askoren egoera oso larria, oso premia larriak dituztenak, eta... Orduan gero ez, lurralde bakoitzak bere berezitasunak eta desberdintasunak ere ditu. Bai, eta ekimenean parte hartzeko modu asko dago, eta oso anitza da ekimena bere izaeran, eta lurralde ezberdinetatik parte hartzen dute erabatera edo bestera, gero mantentzen dira urtean zehar antolatuak erabatera edo bestera, kolektibo ezberdinetan, sare moduan, harremantzen zarete. Euskal Herri mailan sareturik gaude, eta gero herrialde bakoitzean ere saretxoa dakagu. Aldi berean ere herrialde bakoitzean funtzio bat edo beste betetzen dugu, eta erabatera edo bestera erlazionatzen gara gainotzeko kolektibo erakundeekin. Eta hemen Euskal Herrian adibidez badago horrela berezitasunen bat? Hemen? Alorrontan. Oso buru gogorra garela, hori. Orduan jendea... Hemen normalean karabanaen ekimenean numerikoki nahiko potentea da, gure ordezkaritza, bai Bizkaiatik, bai Arabatik, Nafarroatik, eta izaera propioarekin parte hartzen dugu, askotan usten dugu gure pozoa horrelakoetan. Orduan berez hemengo biztanleria nahiko inplikatua da. Gero hemen Nafarroako gizartean, gauza bada gizartea eta gizartean datuak dauden baloreak eta gero beste gauza bada beren instituzioak eta instituzioetatik garatzen dituzten politikak. Askotan suertatzen da horrela, ez? Orduan hemen... Ez datozela bat, ez? Eta gu konbentziturik gaude, Nafar gizarteak ez dula onartzen horrelako jarrerarik, ez dula onartzen inor kalean lo egin behar izatea, edo adibidez orain Iruñeko udalak ez du neguko plana indartu, martxan jarri. Gaude horrela, jende pila bat kalean, eta Iruñeko udalak ez du udako plana martxan jartzeko inongo asmorik, edo horretarako orain arte erabili diren bitartekoak eskaintzeko inongo asmorik, eta ez da zer pasatzen. Baina, zuk uste duzu gizarteak onartzen dula horako portaera bat instituzioen partetik? Ez. Gizartea ez da enteratzen, ez? Ez jakintasuna da, bai. Eta, karo, gu bete, herri mugimendutik bete behar dugu funtzio hori, guzti horren salaketan horke egin du ba. Ez? Bestelako indar politiko sindikalak ere salaketa horretan murgiltzen direnak, baina oso larria da. Horretan zabiltzate, ez? Hori da... Bai, baina ez gineak horrela ibili behar. Zoritxarrez hortan gabiltza, bai. Arazoa hor da horako. Biztan. Eta dagoen bitartean, ez? Jarraituko duzu, egon beharra. Ez dakit,
bueno, alde batetik zerbait faltatu izan dena aipatzeko, ala bestela ez, agian zuen berri izateko edo moduren bat dagoen. Bueno, gu normalean deialdi publiko batzuk egite ditugu, baina gero bestelako erraza da gurekin harremana egitea, oso erraza da. Kontua da, gero eta jende gehiago egotea borroka honetan, gero eta jende gehiago biltzea ekimen ezberdinetan, eta gero eta presio gehiago egitea, eta gero eta urratze esanguratsu gehiago behartzea. Adibidez, orain honetan eta koordinadora antirrazista hortatik planteatua, hurrengo hilabetetan badugu enpadronamenduaren inguruko kanpaina oso potente bat martxan jartzeko asmoa, oraindik prestaketa lanetan ibiltzen gara, baina hori da beste adibide bat, ez? Zenolako egoerak suertatzen dira gure artean, enpadronamendu hortara biderik ez dagolako, ez? Eta hortik aurrera zenolako eskubide urraketak, zenolako inseguritateak, zenolako egoera larria suertatzen dira, ez? Bete behar bat denean, pertsonena eta instituzioena, baina ukatu egiten zaie eta ez da zer pasatzen. Gu egoera hori zuzendu behar dugu. Egoera horrek sortzen ditulako kriston egoera larriak, zerbitzu ezberdinetatik kanpo uste gelditzen dira ehunka milaka lagun. Bai, azkenan dituen ondorioak ez? Bai, horiek dira lehen aipatzen dituen, bigarren mailako bizilagunak, eskubiderik gabeko bizilagunak gure artean, gure Nafarroan. Hori oso larria da 21. mendean, ezin dugu hartu. Bueno, orduan kanpaina hori eta gero ere aipatu dugunez, migratzaileen Bueno, orain abenduak 18 migranten eguna, baina geroago beti egongo da zerbait. Helduko da arrazismoaren kontrako eguna, helduko da errefuxiatuen eguna, aniztasunaren eguna, eta gu hortan planteamendu ezberdinekin agertzeko asmoa daukagu. Bueno, beti ere helburu berdinarekin, ez? Ba, ez dakit zerbait gehiago dagoen gaitzeko, ala? Uste dut, eman diogula denari. Bai, ez da. Ba, mila esker. Venga, bazuei. Etortzeagatik eta primeran joan da guztia. Izango dugu zuen berri, ez? Bai, eta mila esker aukera hau eskaintzagatik. Zuri. Beno ba, gaurkoz hau izan da guztia. Mila esker oregoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.